Argi dago gaur egungo basogintza eredu intentsiboari alternatiba bat eskaini behar zaiola. Eta horretarako sortu da Tantai Baso Jabe Kooperatiba eta alternatiba hori sortzea dugu helburu. 20. mendetik honean nagusitu den basogintza eredu bila izan du egur ekoizpenan maksimizazio bat, eta helburu hori lortzeko zuhaitza landatzen zanetik azkeneko mozketa egiten arte, helburua zen prozesu guzti kontrolpen izatea, benetan igual ekosistema mailan gertatzen ziren prozesu askotan konplexuk guzti zulertu gabe. Behar dugu basogintza eredu bat, ulertuko dituena ekosistemak eta zainduko dituenak ekosistemak. Eta horretarako ikerketak, zientziak landu dituen ezagutzak gure ganatzen saiatzen gara, horien bidez erantzun egoki batzuk eman ahal izateko egunerokoari, baso jabeei eta kudeatzen ditugun esparruei. Bazkide erabiltzaileen basok bisitatzen ditugu, bertan datuk biltzen ditugu hainbat tresna bitartez, eta gero eskaintzen diogu bazkide erabiltzaile bakoitzai urte hortan inbarreko ekintzen edo proposamen bat. Baso bakoitzerako proposatzen diren lanen plangintzak mugikorreko aplikazio baten bildu ditugu, baso jabeek eskuragarri izan ditzaten. Garrantzia berezia ematen diogu birsortze naturalari eta berezko espeziez, bertako espeziez osatutako basoak bultzatzen ditugu. Eta aniztasuna bilatzen dugu eskala guztietan. Izan espezie konposaketan, izan egituran, izan beste elementu batzuetan ere.